kamiseta jantzita dakat, Oiartzunarrenaz eta Arronoz. Egia da, hasi ginala urte bukaeran, hasi ginen kamiseta hauek eskaintzen, enkarguz hartu daitezke, eta gure proposamena izango litzake ekainan 7ko Bilboko ekimenera Oiartzunarrak gure kamisetakin jutea. Orduan, azkeneko aldian eskaera egin zuten, badakite gaur jaso dezaketela kamiseta landetxean, sarreran jarriko da maila, eta azkeneko aukera izango da kamisetak eskatzeko. Egia da, herritar askok eskatu dizkigutela baina arte, eskaera asko egin ditugu eta asko banatu ditugu, eta pixka zikluak itxi behar dira, eta printzipioz behintzat erabaki dugu azkeneko aukera izatea guain kamiseta horiek eskatzeko. Orduan, baten kamiseta eskatu nahi badu, 6:30 aldea gerturatu daiteke, 7 hitzaldian gelditu, eta justu iristen denak 7 hitzaldia bukatuta ere aukera egongo da kamiseta eskatzeko.